Bueno, bideo honetan geometriako azterketa ereduko laugarren ariketa egingo dugu. Vale? Hemen, hau oso tipikoa da geometriako azterketetan, emoten dira 3 puntu triangelo baten erpina direnak. Vale? Eta hasten digute kalkulatzen, eskatzen kalkulatzeko puntu batetik pasatzen eta alde batekiko paraleloa edo perpendikularra dan ekuazio bat, edo zetik abiatzen den erdibidekoaren ekuazio jarraia, edo, bueno, guzti hori. Vale? Triangelo baten barruan, badauz zuzen mota batzuk, izen berezia daukatenak, eta agertu ahala, jungo naz esaten zein dan zein. Vale? Adibidez, altuerak, erdibidekoa, erdibitzailea, vale? Eta erdikariak ondinoko ez ditugu ikusiko, hori leku geometrikoan agertzen dira, eta hemen aloko azketan ez dira agertuko. Vale? Bueno, lehenengoa da, atik pasatuz, hau da, a puntutik pasatuz, eta BC aldearekiko paraleloa dan zuzen ekuazio esplizitua. Bueno, ze ekuazio mota azkenean eskatzen digutena berdin digu, hasieran, bakarrik, atik pasatuz eta BC-rekiko paralelo izan behar bada, hartuko dugu puntu moduan A eta vektore moduan BC vektorea. Vale? Behar eta gerengo dugu. Vale? Idaztea zetik abiatzen den erdibidekoa. Bueno, erdibidekoa zer da? Triangelo batean 3 erdibideko dauz, eta dira, erpin bakoitzetik bere aurrean dagoen aldearen erdiko puntutik pasatzen dan zuzena. Beraz, C puntua eta AB aldearen erdiko puntua kalkulatuz, ebiko dugu C eta M puntu hori, eta horrekin aterako dugu ekuazio jarraia. Eta gero, betik igaro, eta ordenatu ardatzekiko perpendikularra den zuzenaren ekuazioa. Bai? Ordenatu ardatzarekiko perpendikularra horizontala izan behar da. Betik igarotzen bada, bueno, hor ekuazioa. Vale? Bueno, ebazpena. Ditugu, 3 hauek, bai? Erpinak. Vale? Grafiko egiterakoan, ez dira zetan egon behar ondo kokatuta. Vale? Ez da izan behar oso adierazpen grafiko zehatza. Hori bai. Lehenengoan, atik pasatuz eta BC-rekiko paraleloa dana, hau da, R zuzen hau. Bueno, BC vektorea kalkulatzen badugu, C-ken B, bai? Minus bat ken minus bi emoten dau bat, eta minus bi ken iru minus bost. BC vektorea da bat minus bost, eta eskatzen digute ekuazio esplizitua. Vale? Nik hemen, bueno, errezuk hemen egin dau, zuzenean ekuazio esplizituaren, bueno, zuzenean, ekuazio puntu maldatik pasatuz, ekuazio esplizitua lortu. Bai? Hau da, malda kalkulatzen da, minus bosati bat, minus bost, eta gero, ekuazio puntu malda idatzita, eta hau garatuz. Bai? Iberdin I0, haren puntua. Ez nahaztatu puntuekin, ze puntu dan zuzen bakoitzean dagoena, eta ez erabili besteak. Vale? Orduan, R zuzenaren puntu moduan A puntua daukagu, beraz. I0 da bat, eta X0 da bi. I berdin I0 gehi M, hau da, ken bos, biterekiz ken X0, ken bi, hau garatuz, emoten dau, ekuazio hau. Ekuazio esplizitua alduzu atara bebai vektorea eta puntuarekin ekuazio jarraia idatzi eta hortik, bakoitzak bere bidea hartuko da. Hemen dago ekuazio jarraia. Beda erdibidekoa, hau da, zetik eta AB aldearen erdiko puntutik pasatzen dan zuzena. Beraz, erdiko puntua kalkulatu behar dugu lehen. Gogoratu, muturren batura erdia dala M. Orduan, A gehi B zati bi eta A gehi B zati bi. Lehenengo koordenada eta bigarren koordenada. Vale?
bi gehi minus bi 0 zati bi 0, eta bat gehi iru lau zati bi bi. Beraz, m puntua 0 bi. Eta orain, c minus bat minus bi eta m puntuarekin 0 bi, bai? Engo duke kalkulatu ekuazioa. Lehenengo, cm vektorea geratzen da bat lau, gogoratu minus bat minus bi puntua denez, hemen nahiz eta gehi agertu zen ken minus bat eta ken minus bi, bale? Beraz, bat lau da vektorea, eta ekuazio jarraia hemen daukagu. Bai? Bi ekuazio jarrai desberdin alditugu idatzi, zehatxik bi puntu ezagutzen ditugulako. Bata m puntua, eta bestea c puntua. C puntua erabiltzen badugu, x ken minus bat zati bat, eta y ken minus bi zati lau eratuko zen, eta m puntua erabiltzen badugu, x ken 0 zati bat, berdin y ken bi zati lau. Vale? Eta amaitzeko b. Kasuetan, emoten dau, oso komplikatu izan behar zela, eta norabide vektoria, eta ez da egizita bakinar, bueno. Ordenatu ardatzarekiko perpendikularra izan behar bada, zuzena horizontala izan behar da. Eta zuzen horizontalen ekuazioa beti da i berdin zenbaki bat. Ze zenbaki? Puntuaren bigarren koordenada. Hau da, iru. Minus bi, iru puntua da, iru altueratik pasatzen dalako. Beraz, iru altueran doian zuzenaren ekuazioa da i berdin iru. Horrekin amaituta.